Ederra izaten da inguruko mendiak elurtuta ikustea, baina egunerokoan arazoak ere sor ditzake. Horiei aurre egiteko elur protokolo berezia du Mondragon Unibertsitateak. Duela 2 ikasturte berritu zuen Mondragon Unibertsitateak elur protokoloa. Prozesuan, fakultate guztietako ordezkariek parte hartu zuten. Egin genituen proposamenak gero fakultateetan bertako langileriarekin eta ikasleekin ere partekatu egin zian, danok ere ados geunden, ekarpenik zegoen edo ondo iruditzen zitzaigun guk proposatutako hori. Ni lehen urten ez zegoen ikasle kontseiluko arduraduna bezala, pixkot ezakit esan joan zen. Mine bakiten hartu zela kontseilu errektorean, eta gero lehen urteko idazkaria bazalduzun ikasle kontseiluko bilera batean. Elur protokolo berritua aktibatzeko hartzen dituzte kontuan Euskalmetek eta trafiko zerbitzuak egindako aurreikuspenak. Errepideak eta inguruko mendateak zein egoeratan dauden, autobus zerbitzurik indarrean badagoen. Aldaketa nagusiak dira, erabakiak hartuko direla bezperan, goizeko txandarako, eta goizean goiz arratsaldeko txandarako. Pentsatu genuen egokiagoa zela bezperan erabakiak hartzea, naiz eta behar bada momentuan gero ez egon aurreikuspenak adierazten zuten beste elur. Protokoloa egin genuenean, erabaki genuen baldintzak jaistea, ez? Igual ez da egongo edurrik, baina zalantza kasuetan etxean geratuko gara. Pertsonalki bizitza arriskuan baldin badago abisatzen alduzuela eta nik uste malgutasunez begiratzen dela ere bai. Abisua ikasle guztiek garaiz jaso dezaten, erabiltzen dituzte sare sozialak, unibertsitateko webgunea eta email zerbitzuak. Eta gero klaseak galtzen baldin badira Moodleen eta dena ager daitekela, orduan ez dagoela arazorik. Protokoloan kontenplatuta dago edo kontutan hartu dugu segun eta zer egiten ari diren ikasleak, egun hortan dagokien materiaren arabera eta teknologia berriak erabiliz, hala da, aukera izango degula lanean jarraitu ahal izateko eta erritmo hori mantentzeko. Guztiontzako ere segurtasuna mantentzeagatikan, eskolen erritmoa, danok ere ona heltzea, bai irakasle, langile eta ikasleak, guztiontzako egokiagoa izango litzakela pentsatu genuen. Telematikoki, interneten bidez, gauzak eta ariketak egiteko aukera badaukagu, eta ikasleei atentzioa emango diogu irakasleek interneten bidez.